Badira gauzak gorputzan geratzen direnak, edo agian memorian. Momentu honen arrasto txikiak, ia ohartu gabe barruan gelditzen direnak. Duela urte bat, gorputza lasaiago zegoen, ez zuen kezkarik, arnasa errazago hartzen zuen. Orain, beste seinale batzuk agertzen dira, bularreko tentsioa, urduritasuna, ohitura bihurtutako keinuak. Pastilla bat eskuan, mahai gainean utzi, berriro hartu. Gorputzak hitz egiten du, eta burua askotan atzetik doa. Ez dira beti bat etortzen, ez dira elkar ulertzen. Ezinagona ez da beti handia, ez da beti ikusten, askotan keinu txikietan dago. Eskuen mugimenduan, arnas motzean, bularreko presio horretan. Egun batzuk hobeto, beste batzuk ezain beste, eta tartean eguneroko egin beharrak. Baina bada zerbait hor dagoena, iraganeko momentu honen arrastoa. Oroitzapen arin bat, gorputza gogoratu egiten da. Ez da nostalgia, ez da atzera begiratzea, iraganeko arrasto bat da. Orain ez dut dena konpondu behar, ez dut azalpen handirik bilatu behar. Batzuetan nahikoa da gelditzea, arnasa hartzea eta entzutea. Pixkanaka noa, egun bat bestearen atzetik, presari gabe, eta horrekin nahikoa da.